lehenabain, eskerrak. Zuei, etortzeagatik, antolatzaileei, egindako lanagatik, eta aukera emateagatik euskara, eta, ala eskara kirolean, jardunaldi hauetan, berba itxeko aukera emateagatik. Eta gainera zertaz, eta, kirola, eta, erregintza, ez? Nik aspaldi, suerte duna naiz, bizi guztian kirolari izan naiz, eta suerte izan dut kirolean lan egin dotelago, eta oraindik ere tokatzen zaitu urte batzutan lan egitea orduan, misionero ero komertzial lana bizi guztia daramate egiten kirolanen aldeko lan hori, pentsatzen dut, eta ontxe, bentsat hemen argumento batzuk, ero bentsat puntu batzuk mai gainean jarriko ditut, kirolak dituen onura, eta, Eibartarra izan da, Elgoibarren beti gustora, gauza asko, herri honetan hainbat urtetan ibilitakoa, han Pilar eskolan judo klaseak ematen, eta, hemen ikastolan irakasle, eta, egin ditut buelta batzuk, eta, nola ez, Ramonekin, bisok badara matzagoia urte batzuk mundu honetan, eta, Kristinarekin ezan da moduan, eta, hori, gustora, Elgoibarrera, eta horrelako aukera bat eukitzia. Kirola ere erregintza da. Erregintza, zer da erregintza, ez? Uste danok daukagula ideia bat, baina, oso motz eta labur aberria egitea, ero herrialdia egitea, ez? Nik uste dut, gehixenok, oso, funtsezko gauza bat dela, ez guk gizarte talde baten barruan gaudenez, gehixenok, danok, beti daukagu, ero eukizan dugu, ero gehixenetan, gure ingurua, gure herrisa izan daitekena, gure auzoa izan daitekena, ero gure nazioa, ero, hobetzeko, zeo zer egiteko, grina, gogua, ero, horri esker, kirol elkarteak dauz, partido politikoak dauz, beste kultur eta beste hainbat arloetako elkarteak dauz. Nahi dugulako, hobeto bizizatia, eta modu batera edo bestera, gure ekarpena egiteko prest egoten gara, egoten dira, egoten zarete, eta, beti ere nahiko genuen jende gehiago egitea, ez? Baina, herria hobetzia, gure ingurua, nahi duzuen, nahi dugun mailan, hobetzeko modu asko dauz, eta hori erregintza da, ez? Beharrezkoa, beste lan akabo, hemen ez badugu bultza egiten, ez badugu tira egiten gurditik akabo, eta, orduan, herria egiteko, aberria egiteko, bide asko dauz. Eta horietako bat, dudabarik, kirola da, ez? Gaur, kirola eta euskara uztartuak horren inguruan hitz egiten egara, negu gehien bat zentrauko naiz kirolean, baina baitxa ere nola ez, euskarari aipamen batzuk egin da. Orduan, erregintza, ez? Izan dugu, Ramonek egin dau kirolaren inguruko, definizioaren inguruko, sarrera batzuk, puntu batzuk eman ditu, Jonek, aipatu dau. Baldin badau, kontzeptu mundu honetan, gure bizimodu honetan dauz, kontzeptu importante asko, eta, batzuk ez direla oso errezak definitzeko, ez? Gauza batzuk errez definitzen dira, eta beste gauza batzuk ez zain errez. Nik Europako kirol ituna hundaiz, eta bertatik, bertan aipatzen du, ez? Kirolak jarduera fisiko mota guztiak hartzen ditu bere barne. Jarduera fisiko guztiak. Baina, parte hartze informal edo antolatuen bidez, helburu
hauek badituzte. Hiru helburu markatzen ditu. Egoera fisikoa eta ongizate mentala mantentzea erobetzeko, hori izan daiteke helburu bat, harreman sozialak osatzeko, edo maila guztietan lehiaketan emaitzak lortzeko. Osa, jarduera fizikoa, kirola egiten badugu, horietako hiru helburu batekin, kirola. Deitzu diezaiokegu eta kirola ari gara egiten. Ikusten dugun moduan, erregintzarekin lotuta, egoera fiziko ero ongizate mentala mantentzea erobetzea, gure bakoitzaren lortzen badugu gure egoera fizikoa ero mentala hobetzea, erregintzaren alde gabizia lan egiten, harreman sozialak osatzen badugu, baitxeare lotura zuzena du erregintzarekin, eta maila guztietan lehiaketetan emaitzak lortzen baditzugu ere, ze azkenean, gero komentatuko dugu, azkenean herria ordezkatzen duzuelako, ero dutelako, taldiak, kirolarisak, emaitza horrek lortu ezkero, ero lortzen ez badira ere, erregintza gabitzela egiten. Kirolitunak jarraitzen du esaten herri erakunden zeregina, herri administrazioen zeregina, kirol mogimentuaren jarduaren osagarria danez, hau da, funtsesko ideia bat. Kirol mogimentuak erakundeen beharra du eta alderantziz. Menpekotasun badau, elkar lan baten beharra dau, jardunaren osagarriak, biziak osagarriak dira. Administrazioak eta kirol mogimentua. Kirol mogimentua orokorrian ulertuta. Taldiak, kirolarisak, itun honek dituen helburuak lortzeko nahitaezkoa da gobernuz kanpoko kirol erakundekiko lankidetza. Garbi euki. Hemen beharrezkoa da administrazio erakunde publikoen lankidetza, laguntza. Baitza kirolaren garapen eta koordinazio bideak jartzea ere. Eta voluntarioen parte hartzea, zein gogoa bultzatzea eta garatu beharko dira. Batez ere, voluntarioz osaturiko erakunde lana errestu. Hau da, kirolitunak markatzen duen, ero egiten duen kirolaren definizioaz. Pare bat, ero, aipamen batzuk, kirolaren definizioaren inguruan. Etengabe aldatzen den definizio badala. Gizarte oso aldakor batian bizi gara, baina garbi baldin bada, kirol modernua, 19. mendearen amaieran Inglaterran, Naismith eta saskibaloia eta hasi ziren, ordutik sortzen hasi zen kirol modernuaren ideia, ze, 20. mendian eukidaben bilakaera eta 20. mendian, gaur egun, egiten ditugun praktika batzuk, pentsa ezinak zirela aurreko urteko mendean, aldatzen doiala etengabe, kirola eta onartzen ditu, praktika berrisak, lehen pentsatzen ez ziren praktika, gaur egun kirol moduan onartzen ditugu eta etengabe aldatzen doia. Konzeptua berez ambigua da, etengabe aldatzen doian ambigua da, eta norberak eman dakioke ikuspegi edo ikuspuntu diferentia, eta interpretazio diferentia. Oso ambigua izan daiteke, eta onargarriak dira. Ez dut uste, inor kapaz garenik esateko hori bai, hori, e-sport, horiekin be badago hor eztabaida bat, ez? Honek, kirol moduan tratatu behar dien, edo ez dien tratau behar, ez? Horbe, eztabaida dau, batzuentzako kirola dia, beste batzuentzako ez. Ramonek lehen komentatu dau, egon behar direla instituzionalizauta, eta euki behar dituzten lehiak, eta, esan nahi dut, ambigua da. Eta konzeptu bat ambiguo, aldakorra, heterogeneoa, ere, oso, lehen komentatu, zaila da, konkretatzea. Aipatu alditzuzu baldintza batzuk, teorian
pertsona asko, parle bat aipatu dau Ramonek, estatu mailan Cajigalek egin zeban sekulako lana, kirolaren definizio. Jende asko aritu da horretan, definizio asko indira, asko interesantiak eta honak, eta, oraindik ere gehiago egingo dira, baina, norberaren esperientzia, kirolaren definizioan ere izugarrizko garrantzia dakala. Ez talako berdina herritar, pertsona normal batek, lehen Jonek aipatu dau yoga klase batera, yoga, kirola, egiten duen horretan, odeik, Espainiako txapelketa batian jabalina jaurtitzen, esperientzia oso diferentia da. Aberazgarrixak, ezaugarri diferentiekin, baina bakoitzak ematen dago esperientzia bat, eta horrek ematen dizu zure kirolaren zuk dakasun kontzeptuan, ikuspegi, eta gera, lehen Jonek eta Ramonek aipatu dut, emotiboa. Nik uste dut ez dugula astu bihar kirolaren emozioa. Kirolak ematen duen, eta ontsa, batzuk aipatuko ditugun, sortzen dituen, ematen dituen, norberak sentitzen duena kirola egiten. Norberanen esperientzia lotuta, emozio hori. Zuk sentitzen duzuna, olatu bat hartzen deban, edo lasterketa behobia amaitzen, edo mendira juten, edo kotxe batian 200 kilometro, edo 300 kilometro ordu. Horrek emozioak dira, diferentia dira, eta norberaren kirolaren definizioan osatzen dutela, eta nik behintzat, ez nago, inori esateko, hori da zure kirolaren zu dakasun kontzeptu, ikuspegi. Kirola eta erregintza, guazen, jarraitzen lotzera. Zer ematen dio kirola, beste gauza askoren artean? Giza kohesioa, ez? Harremanak hobetzen ditu. Behin egingo apuntea. Kirola berez definizioz ez da ona. Kirola kaltegarri xabe izan daiteke. Bizitza honetan gauza asko, ero geixena moduan, ondo edo geizke egin daiteke. Orduan, berba egiten dugunean beti ere, esaten dugu, guazen egitera kirola, guazen egitera gure jarduera fizikoa, baldintza konkretu eta ez da, aztokeri asko egin dira. Askotan, ez dakit, ezagutza faltagatik, ero beste batzutan, egongo diabe borondate txarrak, ero beste, ez, baina, beste inungo arluan sartzagatik, umiekin, askotan espezializazio goiztiarra, eta ez dakizer, helburu batzuk lortzeko, eta egiten dien praktika batzuk ez dira berez oso onak, ez pertsonantzako, ez fizikoki eta ez mentalki, eta orduan, kirola bai ona izan daiteke, eta gauza asko lortu daitezke, baina zoritxarrez ere, kirola geizki erabilita, ero helburu okerrekin erabilita, eta kirol elkartietara junda, txiringito asko be ezautu ditugu, ez? Batzuk, kirol kluba sortu, bere helburu propio batzuk eta ez errigintza ero izatea helburu, baizik eta norberanen helburu batzuk, hori be ezautu izan dugu. Baina, beti ere guazen, alde iluna alde batera gutzi, eta kirolaren alde politxa ero osagarri horretara begiratzera. Orduan, gizako ezioan harremanak hobetzen ditu. Honen uste dut zalantzarik ez daula, ez? Kirolak ematen digun aukera, jendia ezautzeko, ematen digu aukera, jendia nola den, nola jokatzen duen, egoera diferentien artean, eta ematen digu aukera,
bueno, beste, bigarren helburu horrekin lotuta, igual, gizartetik pizkat kanpo ero sentitzen den, ero arriskuan, bazterkeri arriskuan egon daiteken pertsonei be, integratzeko talde batian. Gaur egun, gure herrialdeetan, bazterkeri arriskuan jende asko egon daiteke, eta aukera ematen digu kirolak jende hori integratzeko. Gizarte batian, talde baten parte sentitzeko, eta horrekin egiten duguna da, besteak beste, herriaren alde eta herrigintzaren alde eta pertsona horien alde bultzakada bat eman. Harremanak hobetu. Lehen komentatu dago aurkezleak. Hainbat urtetan izan nintzen Eibarren rugby taldean, danetik. Jokalari, entrenatzaile, presidente eta ez dakitzen gauza. Nik gaur da eguna, alde batetik, 16 urtekin hasi nintzen rugby izan. Orduko lagunak, oraindik ere lagunak ditu. Ezautzen duzu jendia, egiten duzu gauza asko jende horrekin, eta lortzen duzu harreman bat, eta lortzen duzu konfiantza bat, izugarria. Por supuesto, ez pertsona guztiekin, baina talde baten barruan. Ondorio moduan, nik neu, eta Eibarko kasu horretaraz bueltauta, nerekin jokalari, entrenatzaile, eta izandako pertsonen artean, esango neban, eskontza 2 edo 3 egon direla. Jokalariak ziren, eta familiak gaur egun, familiak dira, lehen jokalariak izan da. Eta, batetik. Bestetik, negozioak sortu dituzte. Rugbizan ezaututako jendia, ikusten zeben nola, azkenean pertsona honekin dana matain bat urte ez dakiz zer, eta konfidantza eta negozioa sortu, eta gaur da eguna, balkarren artean negozioa dutela, eta hortikan bizi direla. Orduan, sortzen da hori, harreman horrek hobetzen dira, pertsona ezautzen duzu, eta horrek ematen dutzu, talde sensazio bat, eta ematen dutzu, konfiantza bat eta ezagutza bat. Integrazioarena, uste dut ez daula, komentau dut, bazterkeri egoerian egon daitezken pertsonak, baina, bakar da dia gaur egun ere, horre ez dakit, baztertuta sentitu aldiren ara ez, baina, pertsonak, gaur egun, udaletan, eta antolatzen dira, jarduera asko antolatzen dira taldiak, korrika egiteko, ez dakiz, hor beste aukera badakazu taldean sartzeko. Eta taldekide sentitzea eta integratzeko, zer esan, zure herriko taldia animatzen zoia zenean, eskubaloiko partidua ikustera zoiaz, zalego baten barruan sartzen zara, animatzen duzu, sufritzen duzu, mugertza krosa ikustera zoia zela, eta esaten duzu. Ni honen partaide, herri honen kide izan nahi dut, partaide izan nahi dut, gauzak egiten direlako, ondo egiten direlako, eta orduan, ematen dizu, kirola ere aukera hori sentitzeko. Eta hori lotzen dugu, prestigioa eta arrotasunarekin, ez? Prestigioa, nik esango neban, behar bada, egoibarrek baditzu beste gauza eta IMH, eta ez da gize, baina mugerza krosa behar bada izango da, ez, mapan jartzen duen ekitaldi bat, ez? Eta seguru nahu hemen zaudeten asko, harro, sentitzen zaretela, ero realak, Europara zailkatzen danean, eta ez dakit ze partido irabazten daben, ero euskal selekzioan, horrek ematen dutzu, arrotasun bat, kide horren partaide sozioa zarelako, ero saletua besterik ez zarelako, hemen argazkixan, Ramonek lehen aipatu dau, Elgoibar izan zala Europako kirolaren hiria,
2019an, okerrez banago, bueno, hori beharro egoteko modukoa dela, zuen danak, lortutako frutua izan zen, orduan, bueno, herrigintza eta kirola. Ezik eta baloreak. Ni, bueno, urte asko pasau ditut esaten kirola dala bizitzaren eskola. Kirolean pasatzen dana, kirol talde batian pasatzen dana da bizitzan gertauko dana. Gero, egoera asko ematen direla kirol talde barruan, eurixia eta hotza dagoenean, ero gauzak ondo doia zenean zeintzuk erantzuten daben eta nola erantzuten daben, eta, bueno, egoera diferenten aurrian ikusten duzu jendea nola erantzuten daben. Ikusten duzu, kirolaren bidez, balore batzuk transmitidu aldituzuna, transmititzen direla, ero, bueno, gauzak ondoin ezkero. Elkarlana, ezinbestekoa, mundu honetan eta gauzak ondo juteko. Elkartasuna, talde kiroletan eta banaka kiroletan ere, elkartasuna ere, adierazteko aukera dau eta transmititzeko elkartasunaren balioa. Arauen errespetua, zer esan, arbitroari errespetatu beharra, bakoitzak egiten duen lana errespetatu beharra, arau batzuk dauz eta arau horrek onartzen ditugu eta errespetatu behar ditugu. Eta arauak apurtzen badituzu, horre dia baloreak kirolean daudela eta gero bizitzan islatu behar direla. Esfortzua, hori barik gauza gutxi lortzen dira bizi honetan, bizitza honetan. Eta kirolean egunerokoa da, esfortzua. Eta bizitzan ere, dudabarik behar derrezkoa. Eta prestaketaren beharra. Egongo dira pertsona batzu gai direla ona etorri eta ordu erdi, ordu eta erdi berbetan egon. Baina, bueno, pentsatzeko gehixenok ona etortzeko, hau prestatu behar izan dugu, hitzaldi bat, liga bat jokatzeko, ero Behobia Donostia korrika egiteko, aurretik ez baduzu prestaketa lan bat egiten, normalian emaitza kaskarra izango dela. Orduan, dia baloreak, ezik eta balore batzuk, kirolean beharrezkoak direla, eta gero bizitzarako oso ondo etorriko zaizkizula, Zer eixau ekartzen dio kirola herrigintzari? Bueno, lan eskaintza, hor behar bada, eta ez naiz honetan luzatuko, margen handisa dago betzeko. Gaur egun, kirolean dauden lantegi asko eta erogeixenak esango neman oso geizki ordainduta daude. Ez nabil futbolarietaz eta berbe egiten baizik eta kirol arlotik bizi diren, monitores, orosle, ez dakizer, entrenatzaile tekniko da, hor. Baina, bueno, lan eskaintza, kirolak lan asko ematen da. Eta, bueno, telebistak eta diru asko mobitzen da, kirolaren inguruan, eta gero eta lan eskaintza handiagoa daka. Horrek gizarterako eta ondo egin ezkero, lehen esaten nun moduan, oso ekarpen interesantia egiten du. Kirola, gozamena, nori ez jalko gustatzen, bai praktikatzen, eta, bueno, praktikan diferentia da, gozamena 20 urtekin ero 60 urtekin, baina gozatzerik ere badau, eta oraindik ere gozatzeko asmoa, asmo horrekin jarraitzen du, praktikan eta ikusle gisa. Osa, kirolak, sensazio horrek, satisfakzio hori eta disfrute hori ematen dizu, sentitzeko. Bizikalidadia. Gero, lehen esan dut, misionero, kirolaren komertziala, bizi guztia daramagula, honi bintza daramatela egiten, baina oso emaitza urriekin, ze oraindik ere
kirolak ez du erakunden partetik ez du jaso beharko luken, nire ikuspegiz, jaso beharko luken dirua, ze baldin badau, eta hau gero, bota behar neban ideia bat, baina, ja botako dut, baldin badau produktu bat, gizarte honetan eragiteko, merke, eta ona, eta emaitza positiboekin kirola da. Eta ez totzau ematen, eman beharreko garrantzia. Hori, ondorio moduan zan, kirolak behar du baliabide gehiago. Eta baliabide gehiago, euki ezkero gure bizikalidadea. Eta osasun fisiko eta mentala hobiago izango da. Eta osasun sisteman gastua txikisa izango da. Eta seguruen beste hainbat arloetan ere eragina izango luke. Ez naiz hasiko gehiago sakontzen, baina kirolari dana, ondo sentitzen dana, fisikoki ondo dagoena. Azkenean da, ikasle hobiagoa, langile hobiagoa, arazo gastu gutxi sortzen dizkio osasun sistemari, integrauta daun normalian, talde baten barruan. Bueno, hori. Osasun fisikoa eta mentala, eta herrigintzarako ezinbesteko da. Bueno, kirola eta euskara, oso lagungarria izan daiteke, kirola euskara, danok maite dugun hizkuntza hau zaintzeko, ondo tratatzeko, sustatzeko, nola ez, gizartean hain txertatuta dagoen praktika izan da, euskararen presentzia bertan izatea importantia da, eta, amaitzeko, bi ideia, ja bisak aipatu ditut, baina laburpen gisa, ez? Erregintza, euskara ere, kirola, osagarrizak dira, beharrezkoak dira, bata bestiak behar ditu, premiazkoa bata bestia hobetzeko. Elkarlana, euren arteko harremana, euren sustatze hor ezinbestekoa da. Dano kirolak behar dau. Herrigintza eta herrigintzak behar dau kirola. Eta euskara ere, askoz ere, kirola ere askoz ere politxagoa, aberatzagoa da, euskeraz egiten, iritzizak dira, ez? Baina, zan nahi dotor, ez pentsau, euskara, kirola lapera da, eta beste guztiak atzetik ez. Parian gaude, parian daude, eta bata bestiaren beharra dute. Hori, eta beste ideia bat, lehen bota dudana, eta hemen aipatu dute, eta Elgoibarko udalaren konpromisua kirolarekin handixa dela, eta asko posten naiz. Nola ez? Baina komentatu da, ez? Hemen elkartietan, errelebo falta, eta ez da gizar. Nik, Bergaran, Ramonek egiten duen lana hemen, ni Bergaran egiten dut, eta ni urtiak daramat esaten gu udal moduan, kasu honetan ipintzen naiz kirol teknikari, gu herritarrei eta elkarteei eta lana erresteko gaude. Egin behar dugu, aprobetxatu jendia daola, taldiak daudela, lan egiteko prest herriaren alde, kirolaren alde, eta gure helburua da elkarte horiei errestasunak eman. Baliabidea jarri, instalazioak jarri, pertsona jarri, laguntzak eman, badakit, hemen diru laguntzak ematen dira, formazioa eman, baina errasteko gaude. Elkartiena eta beste herritarrena ere. Gu, helburua izan behar dugu, pentsatzen badugu eta benetan sinisten badugu kirola dela, batzuk esaten dabe, soriontasuna lortzeko pildora,
egin behar dugu, alegin hori. Eta imaginatiboak izan behar gara, eta pentsau behar dugu. Egoera asko aldatzen nahi da, goitxikan datozen legeak, kirolekitaldiak antolatzeko, gero eta zailtasun gehiago dauz. Segurtan, garbi dago, gizartearen bilakaera arriskuak asko direla, eta ez dala berdina gaur egun lasterketa bat ero partido bat antolatzea, eta duela 20 urte baldintzak ziren bestelago batzuk, baldintza gogorrauak dira. Horretan ere, elkartien onduan egon biagara, herritarren onduan egon biagara. Denon artian, gizarte, hobiagoa lortzeko, herrigintza, herri, arro egoteko gure herrietaz eta gure herriko dinamikaz. Besterik ez, eskerrik asko.